Orain entzungo dugun olerkiaren izenburua hauxe da. Etxaun euskaldunaren deitorea. 10 silabako lau lerroko ahapaldietan jarria dago eta bigarren eta laugarren lerroek daukate errima. Etxaun kopla autobiografiko hauen bidez bere historia tristea kontatzera datorkigu berriro. Etxaunek aitaren aginduz hartutako emazteak eta Egiapal izeneko gizon batek amodiozko harremanak zeuzkatela uste zuen. Hori dela eta, arratse batean, bihotza sutan zeukala, bide bazterrean itxaron eta hil egin omen zuen Etxaunek Egiapal. Hori dela eta hainbat urte eman zituen galeretan. Baina entzun itzazue Etxaunen hitzak errezitalariaren ahotik. Aurrera errezitalaria. Etxaunen lotzera zatozten guda mutilok, hots, ez ibiliaren bila barkoxen gaur gero, mendietara joan da iesi. Bortu gorak eskaini diote, ostatua beren magalean. Baselizen lagun zorikide, antxe dabil onbehar gorrian. Artzainak begira dauzka, zuberoako artzainak zurturik, eta koplari odolestatuari jaten ematen diote gogotik. Artzainonak, miresten duzuen nire eskuak zein odoltsu diren, burdinetan eta giltzapean, 10 urtez egon naiz akitzen. Emazte bat nire ganatu nuen, gazte sendo nintzen garaian. Ark nau maite sareetan nahasi, pozoia sartu dit etxean. Burdinetan egon naiz 5 urte, ozta-ozta kordean nengoela. 10 urtez jelosiak jota, horrexek dit urratu bihotza. Egiapal, iregatik noski jasandiat burdin katearen zista, ik Andrea izaki, zergatik zirikatu duk nire emaztea. 10 asko duk asmatu, niri buruz susmo txarrak sortu, iatxegin loretan enbilen, ni baitegi beltzean akitzen. Baltegian, kateatan nezakeen, lasto gainean, behar gorrian, nire ogiko gor, beltz idorra, nire negarrez beratzen nian.